Egun ondizuela pilotatzaleok, Gipuzkoako Getariako Sahatxaga kiroldegiko pilotalekutik. Hemen jokatuko dira gaur A2 pilotaren binakako txapelketa nagusiaren, maila nagusiko txapelketaren bi partida asteburunetako azken jardunaldia izango da gaurko Getariakoa. Eta benetan puntu garrantzitsuak izango dira jokoan. Lehendabiziko partidak behar bada aukerak zabalago utz ditzake, bietako batek galduta ere badituelako datorren astean irabazizkero aurrera jarraitzeko aukerak, baina bigarrenak denerako balio lezake. Aurrerako edo kanporako hor ez dagoelako espekulatzeko inolako tarterik, garaipena besterik ez baita baliagarria. Lehen honetan, Jere Iturriagaketan hemendiburuk jokatuko dute Eneritz Arrietaren eta Leire Galeanoren aurka, eta bigarrenean berriz Natale Aranburu eta Maite Ruiz de Larra Mendimujikak, Leire Oskoz eta Naroa Agirre izango dituzte aurkari. Pilotariak lanean hasteko prest direnez, sailkapena azkar-azkar errepasa dezagun lehenbailen. Lider dira eta finalerdietan ez izateko arriskurik gabe Barroka Larrastia eta bigarren dira Ruiz de Infante eta Orbegozo. 8 jokatu dituzte Ainoak eta Oianak, 6 dituzte Maik eta Amaia Arrastiak bezala. Hirugarren direnak ere nahiko seguru direla esan genezake. Iturriaga eta Mendiburu dira 8tik 5ekin, gaur 6. puntua lortzeko aukera eta beraz 9. partida jokatuko dutena. 4. Aranburu eta Mujika gaur amaituko dute ligaxka Natalek eta Maitek, eta 4. puntua beharrezko lukete. Bestela atzetik dituzten bibikoteetako batek gaindi ditzakeelako sailkapenean. Oskozek eta Agirrek gaur dute 8. eta beraz 3. lortzeko aukera emango die gaur 22 egiteak, eta baita Eneritz Arrietak eta Leire Galeanok ere, hauei ere Leireri eta Naroari bezala 3 falta zaizkie. 5. direnek baino puntu bat gutxiago dute, 7 jokatuta, puntu bakarrarekin dira Azkoitiarra eta Antzuolarra, baina gaur ezpada datorren astean irabazita 3ekin jar daitezke, eta Aranburuk eta Mujikak galduta behar bada 6. postu horretatik 4. igotzeko aukera ere eman diezaieke datorren asteko jardunaldietan irabazteak. Halere, euretzat ere garrantzitsua da gaur irabaztea, puntua lortu, eta jada 5. eta 6. postuetan egoera berdintzeko gaur 8. izango baitute, nola haiek ala euren aurkari zuzen diren Leire Oskozek eta Naroa Agirrek. Sailkapena estu dago, eta estu ez ezik interesgarri ere bai, ikuslearen begietarako, eta hemendik aurrera jada pilotak eta pilotariek agindu beharko dute. Esan dizuegu prest dela lehendabiziko partidako 4 pilotariak, horri zariko dira Jera Iturriaga, Leitzarra eta Mendiburu Artearra, eta Urdinez Eneritz Arrieta eta Azkoitiarrak eta Leire Galeano Antzuolarrak egingo diete aurre. Erdian atzo bezala eta Gipuzkoan jokatzen ari diren partida gehienetan ez esatearren gertatzen ari den legez, Jon Uria epaileak jardungo du gaur ere partidak zuzentzen. Jaurti du txapagora Uria jaunak, kolore gorri agertu du. Leire eta Eneritz badoaz atzealdera, errestorako prestatzera, eta segituan inolako zalantzarik egin gabe hautatu du bere gustuko pilota Jera Iturriagak, eta bere sakeak emango dio hasiera gaurko Getariako jaialdiari. Oiana Orbegozo izango dugu gaur hemen iritzi emaile. Oiana ari da bukatzen pixanaka ligaxka, oraindik beste 4 jaialdi falta zaizkigu, gaurkoa kenduta 3 genituzke jokatzeke, baina gauzak interesgarri daude. Inondik inora hasieran ez genuen esango, hain estu egongo zirenik, baina hori beti da pozgarria. Bai, non, bai, betatea ez, txapelketa luzie danean hausteko arriskue klasifikazioen ingurun, baina bueno, hor aurrien da atzien badaude tantuek pilauta berdintzeko aukerak, eta interesgarri bai azkenean momentu arte. Goiko borroka lehen 2 postuetakoa erabakita dago, Maik eta Jerakaetanek ez dutelako kanpoan geratzeko inolako arriskurik. Zuek behar bada postu bat gora egiteko aukera bai, datorren asteko emaitzen menturan, eta aldi berean polita txapelketarako Eneritzek eta Leirek orain arte puntu bakarra izan arren
sailkatzeko aukerak, laugarren postu horretan sartzeko aukera galdu ez izana. Hemen dena zabal-zabalik dago eta. Hoi da, gaurko jaialdi bai izango ala importantia, bai bi partidutako alde hortatik. Baina, bueno, a ber, ze eskaintzi guen da nola galditzen gaurko bukauta gero. Atzo jaialdi ostean Aizarna Zabalen aipatzen ibili ginen, gaur hemen Maili edo Ainoa izan balira jokatzen sakearekin min handia egin ziezaieketela aurkariei, baina Jerak ere sake bizia du eta saiatuko da golotik, saketik atzean duen Leire Galean hori erasaten. Bai, lurre nahiko azkarra da hemen, polideportiboko lurre da, eta bueno, nik uste horre azpitik desente ibiliko ala pelota. Eta gainera, hau berezkoa du pilotaleku honek, labainkorra da zorua eta dezente irristatzen omen da eneritz kantxara atera denean berotzera hori esan du, nahiko irristatzen dela eta kanpotik ere begira ari gatzaizkiela sumatzen dugu hori, eta hori ez daugarri ona jokoan kantxa barruan izateko. Ez, sensazio kaseratik olako baldin bai askotan ez dira onak iziten, hankak finkatzez bai zaila izitea pelotai nahi bezala eta nahi dan indarrekin jotie, baina, a ber, ondona zain moldatzean aldia izitea hor aseratik eta baino, buruekin behintzet hoi ez da neuki buruen erabat. Hori izango da garrantzitsua hasieratik eta lehen da bizi atzean eta txokoan egin duen dejada baten bidez bi tanto eder amaitu baditu Jerak, gero Airez sartu da kantxaren erdialdetik Eneritz, txoko aldera bideratu du, iritsi zitekeen Jera, baina azkenean altxatzerik ez du izan, bertan izanagatik ere oso jokaldi ausarta, eta bat ere erraza etzena urrun xamarretik tira diolako Airez kolpea pilotari Eneritz Arrietak. Bai, hoi da, atzin utzitare leheno utzi dio pelota bat, baina hor pixka frontoiei neurri hartu arte izango aldeindako eta hoxe, aliau ezindako batzuk. Ea pixkat neurri hartzen hor lau pare hortan oain bezala xelen hori Leirei geldu zaio pelota bat eta a ber, moldatzen pixkat. Orain ere gauza bera pasa zaio, txoste egin dio eta pilota txokotik erdiratu da zertxo bait, baina hor erabat geratzera egin du. Pilotaren boteak zekarren joera ez ohikoak, ez naturalak, eta hor bien tartera bideratutako pilotaka da horrekin tantoa lortu dute gorriek, tantoa lortu du Jera Iturriagak hobesan da, eta ostiraleko Altsasuko emankizunean aipatu genuen, Leire Galean bi astez pilota ukitu ere egin gabe ibili zela seguran pilota bat sartu zitzaiola eta errekuperatzeko hastia izan nahian, ostiralean guk kanpotik ondo nabaritu genuen, baina nahiko jota amaitu zuela aipatu dit eta behar bada elitzateke ezoiko izango gaur Leireren ezkerraren bila joatea zertxo bait ukituta duelako. Bai, bueno, esan da dauke esku hori izan duenez, bai, eta bilauko hoi, eta bueno, gero baita, bueno, erabat hoi buru nauki gabe behan partiditea eta berko baina bai, oain kontan ez zabaletik zabalea Jerak oso ondo ikusi du horrekue eta Eneritzek pelota oso zail bat buelta hona arren, bueno, gero azkenin tantu egorrentza izin da. Horixe esan dit Leirek, gaur partida hona egitera aterako naiz, aldela eskuak gutxi minberatu eta ea partida hona joka ezaketen eta ea bada buruan ere ez duen izaten, orain ere beste joera ezoiko bat koskan jota eta hemen txosta ateratzeak berak, txosta jotzeak berak saria ekartezake, halako jokutriak egiten baditu pilotalekuak berak. Bai hor, prepauta zen baina txostain dio, eta txostain da hemen lehen hori hor paeta ondotiken asko galditua pelota, eta pixkat neurri hoxe hartzu berren daude bai. Lehen txosta joga bere egin dio, eta baita txosta jota ere, eta hause izan da txosta jota halako efektua pilotak hartu dion bigarren aldia Leire Galean hori, eta hori ez da ona izaten jokatzeko, gainera halako bi egin baditu, buruan hori izan daitekeelako, zalantza eta mamu hori, eta orain beste sake gaizto bat ezkerparetara jo du eta bueltatu ere bai, baina erantzuna loratu izan da eta kanpoan azkenean ezkerparetak ez diolako nahi adina libratzeko tarterik utzi.
Bai, da sake ona ez hor pareta itxatxita gatitua ez azpilen eta arrotu du pelota baina zabalegi juntzaio. Eta hemen partidak hausteko arrisku latza dauka. Aldetxo hartuzkero bidea egin dezaketelako Jerak eta hanek Jeraren esakei esker, hau ere esake gaiztoa da eta emaitza berbera emango die. Gorriai beste halako sake gaizto bat. Bai, nik uste Gorriek komodoa edila, behan aiten da, urdine pixkate, behan partidu hortan sartu ezin da, sake hau eamateko moguazun leirek, baina esku baldintzauta izen laike eta pixkat eusteko modu edo mentzat partidun sartuta segitzeko. Iazko txapelketan han Mendibururiak zitzaion hori partidaren bat utzi behar izan zuen, baina hala ere osotara ez zituen eskua berreskuratu azkenengo partidera arte eta beti ere minduta ibiltzeak eta kezka izateak ez du laguntzen mailarik onena emateko, azkenengo sakeu behar bada eramateko ere bazuen Leire Galeanok, baina ezin izan du sakea ekarri eta orain partida eten dutela konturatuko ziren ikusentzuleak. Aitaren lana, botilleroaren lana alaba ez da ustea, ez amiltzea eta aldela burua partidan duela zentratuta jarraitzea. Bai, hori da, partidu meintzat barrun sartuta mantentzia ez erabat etxitzi eta moldatzeko modu duen, atzeko pelota bitan kazea eta bizkat ekartzeko modu behintzat izaten. Eta nik uste Eneritz horretaz jakitun izanik saiatuko dela sartzen eta pilota garbiak izan ezarren lagunari lanak entzen. Bai, hori da, bizkat atzea xoat eta lagundu imerko jo igual. Ondo etortzaionen, ustela behuru saltzeko ere ez da okila izango, baina, sotoman ez dagoen bezala sartu eta lagunduz saiatukoa. Nere airez sartu da, nik uste defentsa lanerako zela azkenean tanto ere egin ahal izan du, aireari etekina aterata, baina halakoetan gaur sartzea beste erremediorik ez du izango Leire Galeanoren gominagatik. Ostiraleko partidan ongi jokatu zuen eta ezkeni honan zeman, pilotaren bat galdu bat zuen ere halako minik eta sentsazio txarrik izan zezakenik eskuko minagatik, baina gaur ona etorri direnean esan dit, minberatuta bukatu zuela eta gaur ahalik eta lanik onena egitea izango dela bere helburua eta ona egitea izango dela bere helburua. Gero Zabalean Eneritzek jaso du, baina berriz ere Zabala libre. Leire urruntxo txokora abiatu da zelako, baina hanek edarki garri du. Zer egin zitekeen eta bien asmatu gainera. Horre zabaldutako pelota hortan hilerak Eneritz ziripurdik ondo ekarri du, baina hanek aurre etorreta oso ondo ikusi hor Zabaleko uekoi eta bizi-bizi azpitik enearki mandio eta Leire korrezin ziren zer. Eta hor gainera erdibidean geratu da Leire erdian zen, gero azkenean txokora abiatu da eta txokotik Zabalera abiatzeko berandu egizen hanek bertara pilota bideratu duenerako 8-1, 7 tanto egin dizkiete segidan. 6 tanto egin dizkiete segidan barka Gorriek Urdinai, 2 eta hutsesi dira, gero 1 eta 2 airez egin du Urdinen orain arteko tanto bakarra eta lehen da bizikoa Eneritzek eta ordutik aurrera 3 eta 1-ekotik 8 eta 1-ekora etorri dira, tanto bat besteari loturik. Iturriaga eta Mendiburu eta beste tanto bat jokoan, orain Galeano pilota luzatzen ari da. Arrietak ere Zabalera, erdialdera Mendiburuk ez bezain ezkerrera, une horitz izango baitute buruan, jakingo dute ez dakit aipatuko zien Leirek berak, baina hau estrategia kontua izatea baino gehiago hobe halakoetan isilik eratzea, hobe halakoetan isilik egon eta ez nabaritzea, baina hasieratik ikusiko zuten kezka baduela bere ezkerreskuan. Bai, nabarmentzea normalien eska sartuta balden bada antzematea eta, nahiz da ez esan antzemate jo alkarri. Hau erditik lanean aritzeko arazori gabe dabilela esan liteke, baina ezkerrean sartuzkero hor lanak etor dakizkiok Leireri.
Txokoan moztu du Arrietak, gero bera egin du pilotak, oraingoan Zabalera, era kontrakantxatik bildu. Leirek txokoan deja da arro, baina horre aurrean badu, pilotaleku honek beste ezaugarri bat ere. Pilotaren beraren joera naturala erabat moteltzen dela, aurreko kuadroetako koxkaren batean jota, erabat galtzen baitu botearen joera pilotak. Aurraren bai hueko moko bat itxeuta igual lorratik izen laike, baina... Hori kenduta eta txosta ere aparte utzita, ez dugu antzematen beste ezaugarri traketxik izan dezakeenik pilotaleku honek, hor Zabalera joan zaio pilota neri ezker paretan ongi sartu dio Eneritzek eta gero ateratzen hasi da, atera du baina gehiegitxo, atera ere egin du. Kanpora joan baitzaio, 2 eta 8 eta orain Eneritzek sakearekin asmatzen duen ez da oso sakatzaile fina edo gira bezain fina ez. Behin ipein, baina sake bueltan aukerak badatozkio, aprobitxa ditzake beste inork baino gota. Bai, hoi da. Sake bazartzen asmatzen alde eta gero bueltan aprobitxatzeko jo. Hortxe aukera, txokoan utzi eta tanto bikaina lortu. Lehenago ipatu baino lehenago ere egingo zuen. Eneritzek berak, zeinen ederra, pilota erorikazioala hortxe utzi du txokoan. Txapatik gertu, baina txapa baino goraxeago. Ederra izan da benetan, teknikok izaia. Erortzen ari zen pilota, bera ere erortzen zijoan, posturari jarraitzearen eta bikain utzi du. Bai, oso ona. Sakerren matien airez ondonetako amoldatzen abea da. Eta, bueno, eune baldin mauke gaina oso ondo eititu eta saiokoa gaurre. Lehen ere sartu dalako beste batean, baina ura erasoko bilakatuagatik defentsarako izan da batean. Leirek ezkerrez sartu beharra izan ez ezan paretara joan zekiokeelako pilota. Eta orain Leireri berari joan zaio kanpora, gainera ere zertxo baita etorria zitzaion pilota eta azkenerako kontrakantxaraino joan da. Bai, jarrita zen, baina azken momentu norre gorputzea sartu danekin, azkenen ezkerran postura horrekin kanpa gontzaio. Batzuetan jirak ere aipatu izan digu, ezkerrak berez behar duela toki handixeagoa, kolpea prestatu eta behar bezala jotzeko eta kasu honetan gorputzak berak ez dio utzi prest zegoen, baina azkenean gainera etorri zaio konturatzerako. 9 eta 3 berriz ere hartu du sakea jirak eta arrisku galanta beste tanto sorta bat egiteko hasi dira eginkizun horretan. Ezkerrera sakea, Leirek eramaterik izan ez duena. Bai, jarrita zon da, baina esku hori ez du berbezera libratzen. Eta hoxe indarro hoxe baldazaio aurreko frontisea jatzeko. Hori izan daiteke, iazko txapelketan sake eramaten lan handia egin zuen eta hor eskuak behar bezala zituen inolako eragozpenik gabe gaur eskuak sortuko dio kezka, gainera 2 astean pilotan aritu gabe ibiltzeak, aritu ez izanak ere ekarlezake kezka eta gaur ostiralean baino are gehiago nabaritzen zaio. Bai, ostiralean ikusten akaso sartuta, baina bueno, ostiraleko partiduko horra izan zuen, pelotaka da askokin izan zen baita, eta nik uste oso ondo jarruntzala, Leire ostiralean. Baina gaur bai aseratik gehiago antzemantzaiola ostiraleko kargagatiko. Jerak 11. tantoa egin du pilota moztuta eta gainera bere eskuari begiratu dio danean, hortxe igarri diot, ostiralean baino zulo handiago egin diola. Ezkerra esku horri Leirek berak eta horrek ere ez dagundu karga eta esku hori ez dagoela guztiz baldintzarik honetan. Bai, da, esanean esan duen bezala. Partidutik behintzat 11 eta 3 tarte handia da. Eta hau ere gaiztoa, Jerak puskau egitizak esakeak, esakez partidak. Eta gaur ere hori egiten ari da. Behar bada baita Leire ematen ari zaien arrastasunaren gatik ere eskuak ondo balitu partida bestelakoa izan zitekeelako guztiz, baina sakeari ari zaio etekin handia ateratzen eta honek azkar bukatzeko arrisku ere badu. Hasieran esan dugu, pilotaleko honetan ez gara oso partida luze eta gogorrak ikustekoak eta hau ez dut uste halako izango denik.
Bai, moain arte gaina bazartzen asmatzen nahi da, ez? Eta orduan, normalien ezkertiarrak hoxe bentaja hori due, sake bueltatzeko. Pilota zabaldu Leire, gainera hanketara jokatuko zion, Sotamanoz sartu da Ane, oraingoan ezkerretik sartuko da Leire, luze, orain hasi da arrotzen, ezkerrera gehiegi sartu ez denean, eta orain ere luze arrotu dezake, baina txokoan ere badakigu dejadak egiten abila dela, Ormabikoa eta ara abiatuagatik ez dio denborarik emangoan eri iristeko. 4:12 oso jokaldi zaila zen, eskuak ez, hankak ez zituen, kokatuta behar bezala lehen zabalean irristegin baitu, pilotalegoaren labainkortasuna zela medio, baina bipareta dotorea berriz ere, eneritzena. Bai, harra ez, tanto politiko uste duen nahasile, danak ibili dior erasunta defentsan, alde bat eta bestea, eta azkenien bukaera politiekin bukatu bipareta horrekin eneritzek. 4:12, atxeden setera etorri da zintzurra freskatzera Jera Iturriaga, eta hasieran behin sartu bada ere, sartu ezin da izan dute denbora tarte luzean, baina sartzen ari denetan eraginkortasun handiz. Ari zaie aurkaria imin egiten. Bai, hor aurren harrapatzen ensaiokoa eta arrisku dauke beti ez, eta ez da igual hostielen hankak ondo fikauta askoz komodo ibili, gaurre saiatukoa. Eta gainera zuen aurka arroitzen jokatutako partida hartako oroitzamena ere etorriko zitzaion behar bada, pilotalekua hau azkarra da, ez dakit nien nintzen jaialdi hartan izan, baina ura oso bestelakoa zen, hankak inork ezin izan zituen behar bezala zolan finkatu, eta hor bestelari da naiz eta atzetik diren, eta hor pilota erori egin zaio Leireri, seguruenik eskuen arazoak direla eta. Bai, pelota azken momentuen pixkatiren diola ustutez, baina, bai. Sartuta azkenien bera jontzaio. 13:04, eta berriz ere sake hartu dute, bolada laburra izan da Ikote Gipuzkoarrarena, eta orain Nafarrek zer nolako eta zenbaterainoko mina egin diezaieketen kontrario dituztenei. Iturriaga dator sakera. Apurka hasi da korrikaldian, eta Antxaren erdialdera, baina baita ezkerrera ere ez oso sartua, baina bai aurkariak erasateko adinakoa, oraingoan berarentzat aukera garbia, bien tartera moztu, airez sartu den eritz, baina oso zaila zen, hori eramatea. Azpitik zetorkion eta bere burua lurrera botata sartu beharko zuen, nolabait sartzekotan ere, baina ala sartzea ez da inoiz gozoa izaten, eta orain ere ez, noski. Ez, nik uste da ere Leirei launtzatik sartu dela ez, pelota oso azkar zetorren bizi eman dio hierekor, eta launtzatik sartu da, baina ondo sartu eskun da zaile. Hala dihartu partida guztian zehar, eta nik uste bukatu arte ere hala jarraituko duela, badakielako lagunak eskua ez duela erabat ondo eta txikituta duela beraz. Datorren astean bi partida dituzte, eta posible dute gaurko emaitzen baitan aurrera sailkatzea, baina gaurko puntuak lasaitasuna eman diezaiek, eta nik uste emaitza zarago partida ona egitera eta txukun bukatzera joango direla, Eneritzetan Leire. Bai, hoi da, partidu zailgarri zaila, baina ez da etxiber, eta azkenien partidua buko arte segi berra dago, eta batipa, behan sentsazioi behintzat ez, nahiz eta ez kondizioko benetan jardun, partidua itxuraz bukatzeko, tanto batzukin da norbean burukin guztua galditzeko. Pilotaka da buruzgain pasatzeko adinako ez da izan, baina ane atzerantz etorriagatik ere ez dio erreakzionatzeko eta eusteko denborarik eman, kolpea jo du, baina oso ahula mengela izan da eta ez da txapa gainera itxi, 5-14 eta azkenengo tanto honetan Eneritzen izan da meritu guztia, berak nahastu baititu aurkariak, aurrena txokoan Jera jokozkan pautzik gero berriz ere behartu, eta ane aurrera etorria zela lagunari pilota txar bat kentzera, atzea libre zegoela, edarki baliatu du. Bai, hoi da, aurratuta zenan eta hor bizi arki joio atzea, eta anek ezin du buelta atzeak ertorri eta
Hau ere ezkerrera. Pilotari pasatzen utzi dio Eneritzek, Leire sartu du eta ezkerrean sartu du, asko baztertuko zaio, Jaso bai. Barruan da eta zabalean deja da egitea ona zen, baina nik uste hor berriz ere lehen esandakoa ekarriko dugula gogora. Oinak ez dituela behar bezala fingatu irristatzen denez Zabalere joan dela. Ez erortzearen eta horrek eragin diola ala moduzko deja da egitea. Bai, ondo ailau da, baina geho hoxe. Beste frontoi baten, ailau eta hankak ondo jarreta jadehar bat. Eitu gauke edo bezala hemen, xe. Gainera tejada egile hona baita Eneritz, baina hor gorputzaren beko adarren koordinazio faltak karri du bere akatsa pilotalekuaren beraren ezaugarriek erabat baldintzatuta zalantzari gabe. 15 eta 5, erdiko sakea orain Leirek bikain bueltatua eta gaiztotu gainera Eneritz sartuko da, luze bien tartera. Itarditik dira katzera, gainera etorri zaio pizka bat eta horren ondorioz ezin izan dio nahiko zuken beste indarreman, ezkerrera geroanek, Leirek atera eta atzeratu horixe behar du, ez bada ezkerra zahazteko konfiantza hartu eta alako pilota zaiak ekartzen hasi pixkanaka eta partida hasiera baino hobetxeago diardu orain Leirek. Alde horretatik. Egiten goitu azkenin burulan asko da baita esku olagutzen da, bueno, partidu lasaio hartu eta indarra zibide berren, bueno, hortxe bazartu saiatu eta beste era batea hartu eta hortxe tanto batzuk egiten saitzeuen. Eta berriz ere atzean gaizto jarri duen Eneritzek. Bai, hoi da, aukera itunen saiatzen nahi da eta, bueno, emaitz batzuk ematen nahi da, hor tanto batzu sartzen nahi da. Azpitik eman dago bizietatzea eta ne aurratuta baldin harrapatzeu eta alaxe saitzeu. Erdiko sakea, aurrera torrane, gero airez sartu da, baina ez du behar bezala jo. Eta beste tanto bat gorrientzat berriz ere presaren lanak eta atzelariari lanak entzeko arenak ere bai. Bai, eta bueno, sakerre matin ondo moldatzen da, eta orduan saiatu berrauke ez, partidu aurra dejo eta bueno, pelota asko aidanen Leirentzako bakidu ez da torkiola ondo eta orduan saiatu berrauke eta bueno, oinetzaio ondo sartu eta behera juntzaio, baina bueno, berrez saiatu berrauke. Eta nik uste saiatuko dela gaur Leire zein baldintzatan jokatzen ari den edarki jakin badakielako. Eta Leireri hau baino askoz ere partida hobeak ikusiak gara, baina gaur ezagundu ez dabilela baldintzarik honenetan eskuaren kargaren ondorioz. Atzean jarri du pilota Jerak, aurrera dator Leire eta bikainatera du ezkerparetatik. Hanek ere luze eta toki berera, bosta terditik jo bai, azkenean hor pilotak abiadura puska bat galdu du. Ezkerpareta bete-betean jo ostean, Jerak jokaldia ez da iritsi Eneritz eta bestela ere Leire oso urruntzen 17 eta 6. Zirrizta bikaina. Bai, oso onda. Aurreneko hortan Eneritz ondo sartu jo, baina bigarren goi txapagainen bizi eta bilen artea oso ondo sartu du. Eta Irribarrea oraintxe sumatu diogu Espainetan aurpegian Eneritzen ikuste saiatuko den hemendik aurrera eta horixe esango ziola. Orain burukeino egin dio Leireri, lanean jarraitu behar dute. Eta ez dira etxitzekoak eta alaxe jarraituko dute bukaera arte, naiz eta markagailuan oso atzetik izan. Bai, esan duen da. Saiatu berrauke eta partida bat abira arte bintzet hor mantendu. Gaiztoa da, baina hau ere ekarri du Leire, gatzera Jerak, hau asko zobea izango da berarentzat. Jokaldi egiten hasi da. Jerak ere aurkariari begiratuta horixe egin du orain ere gainera eta biak irristatu dira. Gero txokoan Eneritz zutitzen hasi denean eta Zabalera eta erdialdetik Zabalera abiatu denean ere Leire jausi da horko saskibaloi partidak jokatzeko inguru horretan. 18 eta 6 eta berriz ere pilotalekuaren lanak. Hau denentzako da bera, baina txarrago ari dira moldatzen Eneritz eta Leire, gehiago irristatu baitira partida hasi denetik. Bueno, hor txokoko pelota hartan asko bertu du
hierak neritzez, txakun oso ondo utzi du. Eta naiz eta jauta jaso, bigarrengo kolpe hortan hierak ikusi du leire zabalduta zehola eta hor txokoa ondo botata tanto egin du. Eta beste bat sakaz hau ere behar bada eramateko izan zitekeen, baina ez du jasoterik izan leirek. Ez, haure bazartutako pelota, eta batzutan hobeto sartzi esku, baina hortxe ongo min hori eta zaila izitea. 19-6, sake ateratzera dator Gera Iturriaga, luze jarri du, hau ere ezkerrean sartu da, leirek jaso, Gera gatzera luze, eta gero baita leirek ere ezkerrera horri indar asko galdu du, pilotak berak, Eneritz sartuko da, atzera luze, hemen Ane kargatu nahi dute, baina lauretan freskoen bera izango da, bera kargatu dutelako laukotean gutxien. Eta honek ere denak jasotzen ditu, altxasun uste dut bakarra galdu zuela. Pelotaka da asko ez die hor atzeraien artien, eta gaur fresko dago Ane. Eta bestelare gutxi galtzen batu, gaur askoik bertu gabe izan ditu pelota batzu, baina bertutago izan die galditunak. Eta gehienak igual esate dago da, guztiak ez jasozeak ere azustean harrapadai gaitzake. Leire sartuko da lautarditik. Bien tartera eta ezkerrera, Gera sartuko da, ezker zeharra, ez ark nahi beste gaiztotua gero txokoan baztertu Eneritzek, eta Zabalean ere gauza beragin nahi izan du jadaz, txapazpira joan zaio baina. Hor, txokun ondo bertu doiera eta hor Zabalien ugeku hortzean. Oso ondo sartzitu batzutan, baina goengoetan lurreti bueltan indar gutxi txokin atazaio eta azken egin etxapapea gontzaio. 26 markagailuan. Eta tira. Aurrera jarraitu beharra dago, eta nik uste Eneritzen agoko irribarreak horixe ez dagoen duela jarraituko dute. Ez tabil, baldintzarik honenetan bikote urdina, baina 22-garrenera iristen ez den artean badaude aukerak, hau iraultzeko naiz eta oso zail izan berez. Partidu bat atzeko ikuste jokatzen egin kondiziotan zaila dela oso, baina marka hori itxuratu baik egiteko hor tanto batzukin aukera duen. Erak orain amua izan zezakeen, keinu egitea erabaki du eta hanek bikain baliatu du, leirek jaso, ez dio Gerari jokaldi egiteko aukera kenduko bien tartera. Asko erdiratua, zabaleratua, Zabalean Eneritzek, ipar eta Gerak barruan da eta asko zabaleratuko da, Eneritzek bildu eta gaizto jarri eta tantoa lortu du gainera. 7 eta 20 eta hor beldurtu gara, hemen Zabalean bada futbol ate bat, eta uste dut bertako zutoinarekin jo duela danbatekoa, baina ondo dago, Eneritz. Kontrakantxa zabala dago, baina nola lurren labainetan, arrastan azkarratea da, eta hor bastarren kontra jo alare indarra galduta, ez da, emesteko minik hartu zeitun jekia. Lehen ere berari pasazaio, orduan hainbeste ez da zabaleratu, ez da hain zabalera joan, baina orain kolpea da guzti entzun dugu, baina ondo dago. Eta 7. egin dute eta 8. egiteko aukera eman ziezaieken behar bada sake gaiztoak. Hanek jaso du, piloteoak segitzen du eta orain errematatzen aukera badatorkie asmatzea da beharrezkoa. Hanek luze atzera. Leire sartuko da lautarditik. Jaso eta ezkerrean sartu nahi, eskuinaz sartu da azpiti datorkio pilota Leireri, baina ongi ekarri eta atzeratu. Hanek ere luze atzera, hor pilota erdiratu da, baina prest dagoen Leire, baztertu, Hanek jaso, airez sartu da Eneritz, txosta jota nahiko egin du Gerak eramate hutsarekin, eta gero txokoan tantoa egitea lortu du, arroa izan da dejada, baina Hane pare bat hausuren faltan geratu da, iritsiko bazen. Hor, azkenin pixkat behartu ezkeo kostaitea, norbean leku ondo hartzi eta hor asko behartu duera, eta bigarrengo
dejada hortan, ja, urruti zeuden gorriak eta oso ondo egindako tanto politia. 8 eta 20 eta orain hasi dira pixkanaka markagailua itxuratzen, hauxe dute gainera partidan zehar egindako tanto boladarik luzeena, 19 eta 6kotik 8 eta 20kora etorri garen une hau da segidan tantori gehien Harri eta Galeano bikoteak pilatu duen garaia. Eta bestela dihardute orain, Eneritz gehiago sartzen eta asmatzen ere bai, zorte pixka batek lagundutan nahi baldin baduzue pilotazaleok, baina hobeto hori da eta Leirek ere usatu ditu, ezkerrarekiko mamuak. Bueno, esan dauna, azkenen pixka bat mantendu frontizien pelota ikartzeko modu, eta gero horrein aukera duenen Eneritzek saiatuko hor pixkan nahazten da bukatzen tantuak. Gerak aukerakoa du, txokoan luze utzi du, Eneritzek jaso, atzeraka etorrita. Han esartuko da orain, zabalean bai, barruan dazkenean eta toki txarrera doa, Leirek makurtu eta jaso, Iturriaga katzera, hau jo bai, gainean da. Gerak moztu, Eneritzek karria pasatakoa zen, gero zabalera, Eneritz badator, jo eta jasoko du ez, jasotzeko moduko ez da izango. 21 eta 8, erabat behartu dituzte Leire atzean eta Eneritz aurrean, eta gero atzetik aurretik atzerako pasaera hartan iristeko denborarik ez dio eman Eneritzei. Azkar, hor pentsatzeko denbora azkarra ibilia hor hiera azpitiken bizi mandata hor atzaka etorrita zaile da. Baina, esan duena, hankako ondo finkaue bueltatzeko eta, azkenin eta garrena eta, komodo inorrez da irutzizate, hemen frontoi honetan, baina batzuko beto oso egokitatzen ari eta, kondizio horietan, erreskondio eta barrena. Eta ala hobeto ari dira, egokitzapen lan horiek hobeto egin dituzte, Iturriagak eta Mendiburuk. Ez dute denbora asko behar izan berotzeko hemen bestela ere. Ez baitago giro txarra, epela dugu, pilotalekua eta kanpoaldea ere ez dago erabatotz, beraz baldintza honak dituzte berotzeko pilotalekura oitzia izan da. Behar bada Eneritzek eta Leirek falta izan dutena ein txiki batean. Azken tanto izan daitekeena jokoan, Eneritz sartu da, zabalera, txokoan utzi du pilota Iturriagak, iritsi eta luza jarri txokoan barrena eta gorpuzera bideratu Eneritzekan eri, gero zabalean Leirek. Zabaletik azkarrera Hanek asko baztertu zaio eta hor ez zegoen prest Leire abiatzen hasia izan arren eta Eneritzi asko baztertu zaio, asko baino gehiegi. Baztertu zaio pilota 22 eta 8, azkar amaitu da partida. Eta beste puntu bat bikote gorriarentzat, Iturriaga Mendiburu bikotearentzat. Eta honek are sendoago jarriko ditu bigarren postu horretan, puntu kopuru bera dute. Eta beraz, ez dakit orain zein izango den bider azkar errepasa ditzagun, partidak utzi dizkigun zenbakiak, elkarrizketa postua atontzen ari zaizkigu eta Oiana eta beste zenbait lankide. Gerak pilota bakarra galdu du eta asko egin bien tartera bi, moztuta irusak ez lau eta bana dejadazatzera eta zabalera. Hanek bi egin ditu, behartuta galdu ditu batzuk, gaina nik ez dizkiot galdutako zatartu, behar bada irizpideak ere batzuek eta besteek ez ditu, eta berdinak izango zabalean egin du tanto bata eta bestea atzean hiltzatua. Ezkerrera Leireri sartu diona, Eneritzek 3 pilota galdu ditu eta honako hauek egin, biparetaz moztuta eta dejadaz bana, eta airez eta atzean beste bina ere bai. Eta bukatzeko Leirek 3 pilota galdu ditu, tartean bere ezkerra ondo ez egoteak ere eragina izan du horretan inolako zalantzari gabe, eta partida honen iraupena 39 minutu eta 35 segundoko izan da. Eta lehen esandakoa lidertzatik gertu jarri dira Iturriaga eta Mendiburu, behar bada lider ere bai ez dakit izango dugun sailkapen errepasatzeko aukerarik gero, baina
argituko dizuegu hori inolako zalantzarik gabe, eta Leirek eta Eneritzek ez dute zertan etxi, datorren asteko partidetan aukera izan lezaketelako, naiz eta Getariako Sahatxaga kiroldegi honetan jokatuko den bigarren partidaren emaitzaren menturan geratu behar izango duten, eta horren arabera erabakiko den euren etorkizuna lehiak eta honen final lardietara begira. Hau esan da, prestatu zaizkigu elkarrizketa esatean Iturriaga eta Mendiburu, eta ea bada zer dioten banoa euren gana. Hemen ditugu bira atleak, neskak, ez zen pilota leku erraza jokatzeko, baina zuek aurkariak baino hobekixiago moldatu zarete hanka jarrera horietan. Bai, azkenen zaila da jokatzeko ez, oso lur bizi dauke, kiroldegiko lurrekoi daukea ez, jartze asko kostatzen dela, erasoan dabilenak bamin ikendo ez, defentsarako ia ezinezko bihurtzen die pilotak, eta nik uste, gugurea gaur ongindula. Eta hasieratik ez dakit esango zituen, baina antzeman diozu Leire galean hori, ez zuela ezkerra ondo. Bai, naharitzen zen igual konfiantza gutxi xamarrez, hor pixkoa kargatzen bat zinun, eraman gabe utzi edo bestela nahiko aurren usten zin, eta horpegiz jokatzen denen beti erresagoa da jokatzen. Eneritzek beraz lan handiagoa egin behar izan du, pilota txar batzuk kendu nahi izan dizkio eta kendu dizkio, erasoan ere ibili da, baina zu ere fin ibili zara langintza horretan, hoi bezala. Bai, Eneritz arriskutsu dau, ez, bukatzen do oso aixe, gaina bixi-bixi da bilki pelota eta defentsantze esango, dena taiatzen da, ez, nik uste bere aldetik bere partidu poliki jokatu dola, baina guk gure aukerak baliatu ditu eta ongira hasi du. Eta puntu honek sendotuko zaituztate gora begira, arriskurik etzen duten eta jada konfiantza hartu behar final lardietara begira. Hori ez, puntua lortu dugu, horrek ere konfiantza puntu gehiago bat mandigu, eta semifinaletara begira asko lagunduko digula uste dut. Bukaera aldera Leirek apur bat hobeto jardun du, baina Leire ezkerrean kateatu dizkiozu zenbait pilota eta hortik lortu duzu saria, horretaz ere konturatu zarelako, Jane. Bai, igual azken aldera hobekixo ibili da, baina guk zulo hori mantentzea lortu dugu markadorean eta hor egon da partidera bazteko puntu hori. Datorren astean falta zaizkizuen biak, liderren kontra urrengo okerrez faldiman naiz Maili eta Amaia zain, eta horrekin bukatuko duzu ezuek. Partida gogorra hori, lider zerbaitegatik dira, baina polita izango da ikusteko, zaila baina jokatzeko. Bai, zaila izango da jokatzeko, baina gogokin hartuko dugu, erronka polita izango da eta irabazteko posgogoiekin. Edarki baneskak, eskerrik asko eta datorren astera arte. Zuri. Zazpi dituztenak ez dira haiek, Maili eta Amaia baizik, gaur 9. izan dute, 8 bazituztelako atzotik jokatuta Jerak eta Anek, eta beraz bakarraren faltan dira partida horretan, liderratza behar bada erabaki daiteke, ez dakit orain puntuko burua nola den buruz, baina argituko dizuegu hori datorren asteko partidaren aurretik. Galtzaileak ez ditugu harrapatuko, eta beraz honetan txutziko dugu lehen partida honi zegokion analisia. Jarraian hemen pilotakadek iragartzen digute, bigarren partida bat ere izango dugula, eta honetan Eneritzen eta Leireren egoeran, baino txarragoan dira gorri zariko diren Natale eta Maite, hauek gaur amaituko dute ligaxa, 9 dituzte jokatuta, eta gaurko 10. finituko dute euren ligaxkako ibilia, eta derrigor irabaztera, eta derrigortuta daude irabaztera, atzo lan zailak izan zituzten, alere 15 tanto egiteak ere zerbait esana izango du, Ainoaren sakai eustea ez delako batere lan erraza, eta gaur zer egiten duten, lehia zuzena beheko postuetara begira, aurkari Oskoz eta Agirre izango dituzte, bosgarren dira batzuk, Naroa eta Leire eta laugarren Natale eta Maite, eta lehia zuzena gora begira jartzeko, derrigor bientzat irabazi beharrekoa, derrigortasun txikiagoa behar bada Leirek eta Naroak, datorren astean ere partida bat izango dutelako eurek, eta beraz horren arabera ere joka dezaketelako gaur lasaiago. Aranburu Ruiz eta Larramendimukika Oskoz Agirre beraz gaurko partida, berehala sartuko gara
bigarren honek emango duena aztertzen hasi baino apur bat lehenago. Oraintxe arte.
Eguerdion berriz ere pilotozaleok Getariatik. Eguneko bigarren partida hastear da. Eta lehen esan dizuegu, sailkapenari begiratuko geniola. Lider jarraitzen dute Maik eta Amaiak. 4 puntu gutxiago dituzte Gerak eta Anek, eta beraz ostiralean joka daitekeen, partidaura joka daitekeen diot oraindik Zumarragako udalak ez baitu baieztapen ofizialik eman. Ostiraleko edo datorren asteko partida horrek erabakiko du behar bada puntualdean nola dagoen, naiz eta partidako buru txikiagoa jokatu da izan, oraingoz lider doazenek. Bigarren honetan lehia zuzen-zuzena 5. eta 4. eta 5. dauden bikoteen artean. Gorriek nahita nahi ez irabazi beharrekoa dute txapelketan aurrera egin nahi badute, eta urdinek oraindik beste 2 aukera. Datorren astean, Oiana horrek ez du lasaitzen lagunduko, Natalek eta Maitek gaur nahita nahi ez irabazi beharrekoa dute eta. Bai, hoi da. Ligileak danantzeko 10 partidu die, batzuk lehentxo bukauko ge. Baina, bueno, gaurko partidue beste bat bezala hartu behar duke. Hilo bizi irabazteku da azkenin oso importantia lako, baina, bueno, hori burundala eta ezkio zaila izitea fresillo horrekin jokatzi, eta ustete partidu hau irabaztea eta berba duela. Bestea bezala xe, eta ea partidu poli bat ikusteko aukera dukun. Eta atzo horixe bera aipatu ziguten Natalek eta Maitek gaur pilotaleku txarrean jokatu behar badute ere saiatuko direla gozatzen eta partida irabazten ahal dela. Lenda biziko tantoa txokon egin du Natalek, eta hor berriz ere nabaritu dugu pilotaleku honek. Berez duela aurrealdean koxka makurren bat, hor pilotakera bat egin baitu behera. Bai, efektu eman dio baita ez, dejada hortan, da nik ustete tanto oso poletien dula Natalek. Bat eta huts beraz, Nataleren bigarren sakea izango da honakoa. Badator, Lazkaotar gaztea sake ateratzera, abiatu da, eta jarri du tantoa jokoan. Naroak eutxi, baina aukera garbia utzi dio gero Nataleri, bien tartera moztu, txosta joarazti, baina Oskozek jaso du, horrengoan zabaleratu eta gero bildu, eta bere buruari kantxan behar bezala jartzeko kokatzeko denbora eman Leirek berak. Maitek atzera luze-luze, eta baita Naroak ere. Maitek jaso, Naroak bien tartera, iritsi eta luze jarri. Maitek eta Naroak berak ere bai, gaur bi atzelariak oso seguruak dira. Gehiago emango dio behar bada Maitek, baina oituta dago Naroa, defentsa lana egitera. Eta horretan gogotik hariko da. Bai, atzien nor bile jarduteko moku die. Gutxi galtzeuenak eta izango dira gaur pelotaka batzuk atzea izango dira. Gero saiako baita nahazten segun partidu nola dejun arabera, baina bibi atzelai seguru eta pelotari dienak. Eta bana markagailuan. Hor gainera etorri zaio zertxo baita Nataleri eta ez dio kolpea tiratzeko denborarik eman. Bai, askotia jo azkeneko momentun da, bai, azkenen ezin du Bazarren kontra preso golditua eta ez du eki ondo kolpiatetzeko. Eta hasi dira. Urdinak baztertzen eta Maitek berriz ere ezker paletatik ezin atera jarraitzen du atzo ala ibili zen Ainoaren sakeekin denbora luzean gainera, eta gero orain ere alaxe diardu Oskozek jokaldia txokoan bertan. Maitek jaso, Leirek bien tartera, Aranburu sartu da, Leirek berriz ere bien tartera, Aranburuk ezkerrez eutxi, eta Agirrek zabalera. Ez da barruan izan kanpoan baizik. 2 eta 1 beraz, hor gehiagitxo horretu du, kanpora joan zaio, hor matera joan da, baina Zabal ere joan zaio. Bai, Zabalien ikusi gu, hor
Utsu nizeola eta horraz botatzen hasia, baino kantxaz zabalera oze onda, tarte txikile zoken da zabalei juntzaio. Atera duzakea Natale Aranburuk hau ere ezkerrera. Bi gaina utzi, Agirrek eta Nataleri sartzeko aukera kendu gainera. Maite etorri da aurrera eta berak badu berez arriskua atzera. Naroak jaso. Maitek eutsi eta atzeratu. Naroak bien tartera txostegin dio Maiteri, baina ez du bestelako joerarik hartu pilotak. Orain ere toki berera, hau naturalago, ongi eutsi dio Maitek. Jaitsi eta baztertu Naroak. Natalek jaso, Leirek ere moztu. Maitek ongi eutsi dio, berriz ere oskoz sartuko da bipareta, ez da hainbeste zabaleratu. Natalek bildu, txosta joarazi eta Naroak eutsi. Maitek atzera eta baita Naroak ere luze zaio eta 3 terditik 4 terdi ingurura, 5 terditik gainera etorri zaio Maiteri preste egonagatik, baina jaso. Bien tartera jaitsi Oskozek. Mujikak eutsi dio. Eta gero berriz ere atzera Naro Agirrek berak. Maitek eraman Oskozek jokaldia, gainera etorri zaio Nataleri, baina hau ere ekarri du. Oskozek atzera, bolea Maitek, txokoan Oskozek. Maitek eutsi. Eta Naroak atzeratu. Maitek jaso. Zabalean jokaldia Leirek, boztu Maitek eta hor ez du eusterik izan Naro Agirrek, 3-1. Bai, hor, Maitek ondo ikusi du Zabaleko pelota hoi ondo ailau da, eta gero ondo ailautagun hemen erasuen bizita ondo gotzen baiozu, min asko itea eta hor ondo sartu du berdan lekun da Naroak ezin izin du ekarri. 3-1, Natale dator berriz ere sakera. Atera du luze jarri. Naroak eutsi eta kendu gainera, hemen eusteak asko balioko du, aurrean nola Natalea la Leire oso sartu zaleak baitira. Bai, eustik asko balio, atzelaiek bilek ondo eutxiko eta gero aurrien erasuen ondo nahi biltzenak asko eukiko asmota ez, defenditzia zaila dalako. Eta ondo moldatzienak, erasun ondo moldatzenak asko zer esan asko eukiko. Oskozek jaitsi, Natalek eutsi, berriz ere aukera gauza bera egiteko hori egin du gainera. Maitek eutsi oraingoan eta Naroak atzeratu. Luze Naroak. Lauterditik Maitek are arroago. Hau barruan da. Eta arrotasun txikiagoarekin. Altuera txikiagoarekin, baina hau ere luze jarria Naroak orain ere bai. Elkarri bizkarra erakusten ari zaizkie bi atzelariak, oraingoan Zabalera Maitek, Oskozek jaso, eta Natalek atzera boleaz eutsi. Doi izanagatik ere Naroak, herriz ere bien tartera, hau ere gainean da. Natalek Zabaleratu, Oskozek eutsi. Aranburuk tejada, txokoan eutsi eta atzeratu. Naroak boleaz sartu da Maite, Zabalera Naroak. Aranburuk eutsi eta txosta joarazi gainera, Oskozek jokaldia, Maitek zabaldu, Oskoz iritsi da, eta Mujikak atzera, boleaz eutsi, Naroak atzera, Natale Aranburuk berak, Zabaletik bildu eta gainera arrotu, eta ezkerrean sartu, Naroak Maitek eutsi, Oskozek jokaldia, txokoan, baita Maitek luzeseago ere, toki berean laburrago, baina aurrekoetan bezain gehizto Natalek, Naroak eutsi, atzera eta Zabalera, eta badatorrona berari lagunari eskatuta Naroa, baina iristeko denborarik ez dio eman, 4-1, hor hasieratik behartu dituzte aurkariak, gorriek, eta lortu dute, beren helburua. Bai, tanto oso gorra ez, 4 pelotarik gorra horrien tikitak baten ibili die,
eta bai, partidun sartzeko tanto oitako eta deskantzu pixka da ondo torriko zaile. Hor, momentu askotan Urdinek defensa oso ona egutsi due, Gorriek atakin gehiago ibili die. Eta bueno, bukaeran hor bizi-bizi atea du. Eta Naroa ja pasatatzen pelota zan da ezin izan du ekarri. Eta lehen etenaldi askatu dute Naroak eta Leirek, horra usua bete xamartuta bukatu du tantoa Naroak berak eta ondo etorriko zaila atxedena. Azkenengo tantoak benetan biziak izan baitira. Eta piloteatuak. Bai, hoi da. Pelotaleku beha bizile da, baina baita bikote Gorriek asko presionatzeu ez, bilek maitere asko aurreatzea, bolea ona dauketa orduan gainien jarrita aukitzituzu askotan, eta bueno, batzutan kostaitea bukle hortatik hor aurretik atatzi, eta bueno, Naroak nik uste torro pixkate aldunien horra atatzen saiaukoala. Atzeaka pelota ekarriz eta hortan saitu berko. 4-1, Nataleren izango da ondoren gosakea eta Maiteri atzean pilotak baztertzea izango da eginkizunetako bat. Natalek sartzeko aukerarik izan ez dezan eta hasieratik horretan ari dira saiatzen Leire eta Naroa. Bai, Naroa gaina pelota asko baztertzeu eta hortan saiau behar du bai Maite. Bueno, min lezakena hortan da baita eta bueno, behaien joko nero gabe behanak esaitu. 4-1, Maite gatzean eta ezkerrean. Naroak eraman du. Eta berriz ere atzera eta Zabalera. Natalek bien tartera jaitsi Oskozek, Maite iritsi da. Eta orain Agirre bera hasiko da gintzen atzera luze. Aita Maitek ere. Bien tartera Naroak. Eta horren hori egin zaio pilota Aranbururi, jokaldi egitera joan da. Baina txapazpira joan zaio. Bai, hor aukerazun nahi da nahiteko, baina azkenin azkartxo kolpietia jo eta bera juntzaio. 2-4 beraz markagailuan. Beste tanto bat Urdinentzat eta partida honek ezagun du lehendabizikoa baino luzeagoa izan daitekeela. Bereziki atzelariengan egon daiteke gaur partidaren zama atzean baztertzeak eta pilota zailak ipintzeak jokozkanpo utz ditzakeelako aurrelariak eta horretan hasi dira. Bi bikoteak elkarri erasaten hasieratik. Bai, lau pelotaren usteko ondo dela ez, partidun sartuta daude. Eta bueno, geho partidu asko gortzen di joan egin, zenek uste jo baita, Gorriek asteburu hontan 3. partidu ere badu, karga ondile da hoi, eta bueno, aukera duen behan emateko partidun zier. Lehengoan aipatu zigun Maitek egutegia erabat ezartzeko arazo handiekin ibili zinetela eta behar bada ez da honen egutegiari dagokionez asteburu berean 3 partida jokatu behar izatea, baina horretara behartu dituzte asteburu honetan. Akatsa orain Maitek egin du, bien tartera bidalitako pilota batean eraman ezin da geratu denean eta 3. beraz Oskoz eta Agirrerentzat. Bai, hor pelota jarrita zean Maite ez, baina pelota oso bote motx gelditua, bote txikile egin du eta ez da aila ondo. Sakera dator Leire Oskoz, honek ere baztertzea zer den saketik, pilota baztertzea zer den badaki eta hau ez du aurrekoa bezain beste ezkerrera bildu. Naroak luze, Maitek saiterditik eskuinez jaso eta segitu hondator aurrera eta horrek lasaitasuna emango dio Nataleri atzo aipatu zigun jerak behar bada azkarretxo aritu zela mugimenduetan eta jokaldietan sartzen, baina alere gaur lasai ibiltzeak ere garrantzia du, oso puntu garrantzitsua delako eurentzat, atzean baztertu dute pilota eta Maitek ez du eramaterik izan. Ez hor atzaka etorri eta baztertu intzaio eta behar bezain beste
indar emate ez dugu eta ez da jau frontesea. Launa, markagailuan, eta berdinketa honetatik aurrera aurkari egin egiten segi nahi Urdinek eta behar bada aldatu da partidaren dinamika. Hasieran gorriak hasi dira nagusi izaten, baina gero Leirek pilota baztertzearen eta Naroak luzatzearen ondorioz lortu dute tanto sorta bat, eta zeinen ederra izan den orain aurrelari nafarrak egin duen gantxoa bebetik hartu du, baina sake erremate bikaina izan da, oso aurrean zen, bat eta laurden inguruan, baina ez dina hobeki ezkutatu du, badakite pilotalekua azkarra izateak abantaila dakarrela pilota zabaleratzean, indarra ematen bazaio barruan baldin bada behintzat, barruan errenditzea lortzen bada behintzat asko zabalera daiteke, eta kasu honetan horixe baliatu du, baina zinez gantxo zaila zen eta bikaina egin du. Bai, Leirek konfiantza gain honen saiatzea eta gustatzen zaio gaina tipo hortako jokaldi egiten. Eta ikusi partidu batzutan hor pixka iskutu jokatzen, baina konfiantza pixka hartze baldin bau gehi hori ikusiko jo olakok. Eta Leirerengan ere behar bada neke pixka bat izatea ez da harritzeko izango atzo Maili Barrokalek eta biek lauterdian jokatu zuten iluntzean, gaueko 9 galdera Arnedon Errioxan eta etxera heltzerako nahiko berandu izango zen, lo asko egiteko tarterik ez du izan, eta beraz segituan etorri behar izango zuen gaur hona Getariara, baina atzokoaren zamarik atzaio nabaritzen hasieran behintzat kanpora joan zaio Nataleri, eta bereak lortu du tantoa. Bere akatsak erabaki du tantoa, Leire prest dagoen eramateko, baina beharrik ere ez du izan, 6 eta 4. Bai, pelota justu antzin, baina kanpon izango seituna altxadu paileek eskua eta zabalei juntzaio maite hor bastarreko pelota hori. Gu atzean jarrita gaude eta behar badau ez da ikuspegirik onena barruan edo kanpoan den erabakitzeko garaian. Jon Uria da hor aurrealde horretan kokatuta dagoen eta berak du azken hitza, ondo ikusiko zuen, baina aurrean izateak abantaila hori badakarreta. Beste tanto bat jokoan, Naroak luze atzera, boleaz sartu da Maite, eta orain Oskozek jokaldia bien tartera gaizto, Maitek jaso, Leire sartu da orain Zabalera. Hanketara jokatu dio Nataleri, baina Lazkautarrak ekarri du. Zabalera berriz ere Naroak eta abiadura badarama pilotak, Maitek eutxi, eta berriz ere azkar dator aurrera, berriz ere luze atzera, baina hau ere jaso du Eulateko atzelariak. Oskozek jaitsi, Natalek eutxi, Oskozek azkartzearra gantxaren ardira, ez da ark espero beste Zabaleratu, eta Naroak atzera gero. Ez dine eutxi, Maitek, horre urdinena izan da meritu guztia, eurek nahastu baitituzte aurkariak. Bai, Leire asko moitzen pelota ez, alde bat eta bestea. Eta Gorrilla eba defentsa lanetan, tanto hontan, erabat, ondo ibilide, baina azkenengo pelota zortan pasa egin du Maitetan, naiz da hor ezkerra irez bueltatzen saiatu ezin du. Eta bigarren ezaten dute partida, kasu honetan Urdinen etenaldia barik Gorrien izan da, Gorrien lehen da bizikoa izan da huxe. Hartu diete tartea markagailuan Maitek eta Natalek, Nataleri eta Maiteri Leirek eta Naroak, baina segi behar dute. Hurbildu zaizkie markagailuan eta aurretik hasi diren bezala jarraitu beharko lukete, ez da erraza, baina asko baztertzen baitute pitu da ezkerrera, nola batak ala besteak. Bai, batzuk badia, beti gehiago itxeuenako hobeto makilenak hori, eta Naroa oitako bada ez, asko baztertzu pelota, eta luzatzena ondo da eta bai hor minetan nahi di. Eta badaki baztertzea zer den, Aitek gaur lanak izango ditu, eta behar bada kezkarik handien atzo elkarrizketa ostean aipatu zidan, Getarian jokatzeak ez du laguntzen, pilotalekua zaila da, baina badirudi Laurak ere ondo hasi direla, eta honez gero egokituak izango dira pilotalekura. Bai, antzeman gau ez, lurren iristakortasun noi bat atzeak etorri eta pelotak kartzea dikosten horietan hankak ondo finka hau buelta berri zititielako, baina ondo moldatzen nahi dira partidu gorra idea jokatzen da mendik aurre ere aberrola segitzen.
Beste tanto bat jokoan, ezkerreratu eta baztertu Agirrek, Maite Gautxi. Oskozek jokaldia txokoan barrena, Natale Geraman. Leirerena keinua izan da, baina bikaina aprobetxatu du gero Naroak hor txostegin dio pilotak Agirreri berari. Ruiz de Larramendik atzera. Naroak eutxi eta Natale gorantzi izango du aukera garbia. Azkenerako gainera etorri zaio pilota eta hori ere badu alako pilotaleku azkarretan atzeraka zertxo baita egiteak ez ustean harrapa dezake pilotaria, baina berezko du pilotalegunek eta horretara ohitzea besterik ez dute izango. Natale Zabaletik hasi da jokaldia egiten, baina behera joan zaio. 8 eta 4 beraz. Zen aukera txarra, baina gorago behar zuen indarra eman dio, baina ez du posible izan gainean ipintzea. Bai, aukerako pelota ez, hor Zabalien nahi da nahiteko. Eta askotan hoxe izide peligrosonak idea bat baino gehiago etortza izkizu burua eta azkenen zertan ez gelditzen. Atzo ere saiatu zen alakoren bat egiten Natale bera azkarregi erabakiak hartzen ari otezen esan zigun jerak eta gaur ere partidaren garrantziak berak bultzatuko du agian batzuetan sartu behar ez duenetan ere sartzera. Atzera Leirek, Maitek jaso, bada burrunbaren bat hemen armaietatik kantxara etorria, eta orain Maite hasi da jaisten. Txapazpira joan zaio ordea. Bai, hor Leirek aurrena ezker gaitxo hortan asko behartu du Natale, pelota ikarri du, baina eurrengo bueltan ba Maitek ez dio berbezela kolpiatia eta bera juntza jo. Maite galdu duen, lehen pilota izan da, baztertutako pilota gaztizkiogu, orain arte galdutakotzat zenbatu urdinen egindakoak izan direla iruditu baitzaigu. Sakera dator Oskoz. Jarri du beste tanto bat jokoan. Maite Gautxi. Naroak bien partera. Hau ere jaso du. Eta gero Agirrek luze Zabalera ez erdialdetik txokora. Ezker paretaren ingurura. Oskozek bien tartera orain. Maite Gautxi. Zabalera, orain bai Naro Agirrek. Arranburuk bertan utzi du. Eta gero erdialdetik txoko ingurura. Leire gairez sartu da Maite. Gainean da Naroaren pilotak da. Jotabeloz orain zesto harra. Maiterentzat aukera, Zabalean jarri du, Naroa dantzan ibiltzeko batetik bestera. Baina honek ere ordainetan ederki asko baztertu dio pilota. Eta gaizto jarri gainera. Zabalean Oskozek, Natale iritsi da. Luze Naroak. Eta baita Maitek berak ere. Agirrek luze. Bien tartera Maitek, Eutxi eta Naroak atzeratu. Herriz ere ezkerrean barrena. Maitek, Agirrek jaso. Ezkerreratu nahian, baina azkenean erdiratu Natalerena. Txokoan bertan luze utzi du Naroak. Maitek ez Natalek Zabaleratu. Oskozek txokora eta Maitek atzetik aurrera etorri. Lagunari eskatu eta atzeratu. Naroak ere bai, luze Maitek ere lautik. 3 Laura. Naroak jaitsi, Aranburuk ekarri. Oskozek atzera, bolea Maitek. Naroak ireki, barruan da, eta lehen esandakoaren bidetik pilota hemen barruan izan ezkero indarrez ibiltzea lortzen bada asko zabaleratzen da. Eta horixe bera egin du, barruan izan da, altuera eman da bazik joan pilotaka da, baina azkenerako ezer egiterik ez pilota biltzeko kontrakantxatik Natalek. Bikain zabaleratu du Naroak. Bai, tanto pelotatu eta gorra izen da, haure, eta azkenengo unien hor Naroak oso ondo zabaldu du, oso bizia eta Natale pasain du. 10 eta 4 eta badoaz aurrera pixkanaka ez da aldea inondik inora erabakigarria, baina zabaldu dute zulotxoa. Bai, 6 tanteko zulua, partidu ezin da esan. Ja ez da honik ondiken, baina bai aldetxua da,
nola digun ikusita guain momentu enten partidu, baina gorriek zerbait bauke bukaera arte borrokala dela, eta, bueno, ondi saiatuko behan nadan atatzen. Naroak bien tartera, ezkerret sartuko da Natale, pilota ireki, Oskozek jokaldia, eta Maitek atzera gero. Luze Naroak, lauterditik, atzera, bostetik, Maitek jaso. Naroak arrotu, baina oraingoan ezkerrera barik Zabalera. Maitek bildu eta txosta jo nahi, ez du aurkitu, baina Zabalean berak jokaldia, Oskozek jaso. Eta gainera etortze azkenean motiboleaz eraman du Maitek berak. Oraingoan ireki Zabalean Oskozek. Eta hor hanketara jokatu dio. Eta ez ustean harrapatu du Natale jokaldi horrek. Beste jokaldi bat egin nahi izan du, baina behartu antxean sartu da. Bai, hor azkenin hanketa jokatu dio eta atzak etorri eta jaso urtzen pelota hortan azkenin kolpie tiren dio azkartxo eta bera ontza jo. 11:04 iritsi dira lanerdietara. Oskoz eta Agirre eta hemendik aurrera konfiantza handiagoa izango dute eta behar bada Natalek eta Maitek mamuren bat ere bai. Atzo ere azkarri esegin ziren partidak, baina atzoko aldagaia ez da gaurkoa izaten ari. Ainoaren sakek markatu zuten erabat neurketa, bere partidek hala ere horixe izaten dute. Askotan kontrako bigotearentzat garratzetik eta gaur gainetik ari zaizkie pasatzen erabat eta aukerak izaten ari denetan ez da Natale asmatzen ari. Eta Maiteri askotan pilota txarrak ari zaizkie jartzen, aurkariak. Bai, hasieran buskote Laurek antze ikuste zien, pelota Laurek aizien erasuen da defentsan, baina, bueno, hor ja berdinketak aurre hasi dienen, ikustea hor urdinek behan jokua eta duela eta gorriek defentsan nahi dira batik bat, eta bai, Maite behartzen nahi dira, pelota ondo moitzen nahi dielako, eta bueno. Eta hor ere gorputzera bideratu nahiko zion Oskozek, lortu du bere helburua, airetz sartzea erabaki du Natalek, baina ezin izan du. 12:04 eta beste tanto bat urdinentzat. Eta bat zaulkina Natale eta Maite, eta orain Nataleari naiz ikusten lauretan burumakurren, aurpegiera ere serioagoa du. Eta Maitek pilotari lanez gain beste ezaugarri bat ere badu, hor psikologo lanak ere batzuetan egitea tokatzen zaio. Eta orain horixe behar du, atzetik doaz eta ez dira nahi bezala jokatzen ari. Aurkariek ez dietelako hori egiterik utzi zati luze xamarra honetan, baina partida ez da bukatu, 22 arte partea egon badago eta buelta eman dieza joketela buruan izan beharko dute, partida gogortuz gero behar bada alda daiteke egoera. Bai, saiatu berrauke ez, behana egiten saiatuz, urdine momentu honetan oso senda ikusteie, behan partidu egiten, defenditu berdanen defenditzen oso ondo, eta gero erasuen oso ondo moitzen nahi die pelota ez, eta hemen erasun nola moitutakun zaile da defendetzi eta behartu bintzen asko egiten nahi die, gorreiek eta hortan nahi die esmatzen urdinek. Eta horretan aritu da Maite Ruiz de Larramendi Mujika Natale Aranbururekin, burumakurrago dago orain partida hasi denean baina alere honek ez du partidatik atera behar. Ez, mantendu behar, partidun barrun, marka hori behitu gabe hortza iztitut eta lanen zaitu eta tanto bat lortzeuen, pelota aldaketa oso zeiteuen, da pixkat aldatzean partidua oso ze... Hasieratik nik uste honekin ari direla, baina behar bada tanto egitean epailearen saskira joko dute beste material baten bila eta horretik inea bada tanto sorta bat egin dezaketen, baina aurrena nagusi izan behar jokoan eta beren
eta bere buruari bikote gorriak aukerak sorraraztiko balizkio, izan lezakete aukera tantoa lortzeko. Inolako zalantzari gabe eta Maiteari da horretan saiatzen, zabalera jokaldia Naroa Agirrek benetan ederra izan da, eta Natalek ez du iristerik izan, hau ere jokaldi benetan bikaina izan da. Urrundik saiatzen da batzuetan Naroa alako jokaldiak egiten, eta hau dotore atera zaio. Naroa ikustea konfiantzakin, pelota bizi moitzen, atzea ateatzen baita, eta aukera dunen hor Zabaleko jokaldioi gustatzen zaio, eta gaina oso ondo eta zaio txapa gainean, da beste tanto bat urdinentzako, eta partidu ezin. Sake gaiztoa Oskozek, Maitek jaso, baina aukera garbia Leireren azkenean gainera egin dio pilotak eta nahi bezalako jokaldirik egiterik ez. Txokoan barren lauti du pilotan Natalek, gero baita Naroak berak ere kantxaren erdira Aranburuk. Oskozek eutxi, berriz ere toki inguru berera. Agirrek bildu eta gaizto jarri Maitek atera, eta orain Oskozek eskatu dio. Naroari bera sartu da, oraingoan Naroak jo beharko du lauterditik luze-luze. 3 terdi Laura, lauterditik Maitek eutxi. Naroak bien tartera, Maitek ere luze-luze. Eta Naroak are luzeago 3 terditik Laura joango zen, bote egiten utzi balio, baina bolea sartu eta batzuetan horretan ere horrekin, ezaugarri horrekin bolearekin min egin dezake. Defentsa lanetik erasora pasatzeko baliatzen baitu zenbaitetan, eta horretxek sortu dio gero Nataleri ezkertzearraren bidez sartzeko aukera, eta hor pilota ezkutatu du, eta ez du barkatu, bikaina izan da jokaldia. Bai, oso ona ez, hor oain gorriek hartu du erasoako erasun ibili die, eta bukaera Natalek hor txukotik Zabalea bikain hindu, oso bizia terpelotza hor azpitik, eta Leirek ezin du seitura egin da, pelota ez da aldatu den azken Bai, esango duke aldatu dutela, zerbait behartu den, eta material berri honekin aurrera egin dezaketen, baina tanto egin orduko horixe pilota berri bat eskatu diote Uriari. Jonek ez du ez erresan, baina okerrez naiz pilota bera erabili dute orain arteko 18 tantoetan, beraz hau berria izango da. Baldin baitere, inolako honek berria behar dut derrigor baitut erabili, eta hor kanpora joan zaio Maiteri gutxigatik hau ere. Epaileak berak guri ikusten ez digutzi, baina Zabalaldera egin du. Eta ez da ginik hemen mendik ikusteak ere ez digu askorik lagundu. Ez, hemendiken, ez dakit, atzeko ikuspegi izango barrun ematezu, baina seitun altxa du. Bai, gure perspektiba epaileak berak kendu digu, botea egiten ez digulako, botea nola egiten zuen ikusten ez baitigu utzi, baina erabakitasunez ari da esku altxatzen, lehen ere azkar asko jaso du kanpora joan denean, baina ura askoz garbiago izan dugu, baino ale ere larri zen kanpo-kanpoan. Barrutik oso gertu, 14-5, eta hemen pilota aldaketak ez die saririk eman. Ez, eta kadatxoi ondo torko zitzaien partidu nor sartuta mantentzeko, baina ezin du, eta kadatxoi egin, tanto bakarroi indue, baina a ber, 15 eta 5. Eta 14 eta 5-egotik 15 eta 5 gora, aurreko pilotarekin 2 tanto jokatu dituzte. Eta lehengo esan dio Leirek Maiteri, beraz hasieran erabili duten ura, eta orain arte tantorik gehien erabaki dituen pilota, beraz usatu bena erabiliena izango da hause. 15 eta 5 honekin gusturago dira urdinak gorriak baino, eta material honekin saiatuko dira min egiten berriz ere beste gantxo hon bat. Natalek jaso, eta baztertu, txokoan bertan utzi du labur Naroak. Maitek eutxi, Oskozek jokaldia txokoan, iritsi da Maite, eta gero Agirrek atzera gerri-gerrian jota. Maitek eutxi, Oskozek zabaleratu,
Natalek ere jokaldia txoste egin du, eta hor joera natural hartuagatik ere bebetik sartu da dejada egitera Leire, eta ez du asmatu. Bai, hor defentsa nahin berri zen du Gorriek oain gontan, Zabaleko pelota zailo ekarri du Natalek, eta gero azkenin txarra galditzei hor, azken pelotak horiek hildako horiek paetatik bueltan askotan efektu hartzegu, eta oain gontan Leirek txapopea jantzaio gero. Baina nik uste hor eramatera bakarrik ez dela joan, efekturen bat hartzen ikusi dut pilota bera, eta hor zerbait egin nahi izango zuen seguru asko Leirek. Aurretik dira, oso aurretik, amartantoko bazentzula, orain bederatzikoa da, 6. egin berri baitute Aranburuk eta Mukikak, baina tarte zabalagoa dute akatsak egiteko eta baita jokaldietan saiatzeko ere. Bai, hoi da. Eozertako beti bentajak intzuazenin aukero emateizu, baina, bueno, loe ezin gobe hartu, Gorriek pixkat eta katxu egiten hauek saitu sartzei partidun da. Maitek eskatu dio Nataleri eta berak jaso du, oso zaila zena, eta baita gero txokonan zabiatzea behartu duen, abiatzera behartu duen azken ura ere. Natalek bolea eta gero Leirek bikain ezkutatu du, hor azken unera arte gorde du egin behar zuen jokaldia, eta bikain asmatu du, ezkerparetara gerturatu du Natalek, baina bikaina izan da. Osko zen ezkertzearra. 16 eta 6. Hor haidien mina handia egiten ez, ezkerrekin zabaldutako pelotaik azkar atatzeie, oso azpitik eta batzuk zaila asko ikarritu, baina goengo hau asko atea da eta pasatako pelotazun. Eta txapelketaren bilakaerara begira, lehengo astean Agoitzen aipatu zigun Aroa Agirrek ez zirela behar bada txapelketarik onena egiten ari, baina lehiakor izatea lortu zuten, gaur ere aurretik dira eta gaur Agoitzen bezalatxuko irudia ematen ari dira, eta honek falta zaizkien partidetara begira, konfiantza emango die, galduko balute ere, eta ere aurretik dira eta maila bikaina erakusten ari dira kantxan. Bai, hauek bilek beha partidu ditu benin oso peligroso da eta bat lan asko inaztitu, naro agatzetik pelota bakar bat ez du galtzen, eta Leirek defensa ondiko da baita, orduan naiz eta galdutako partidu izen, partidu erresi gino errazte duzte izin daniken. Osko sartuko da orain, txokoan bertan utzi du pilota, ezkertzearra Natalek, aurrez Leirek aurreko tantoan egin duena baino arroxeagoa. Apika, Naroa dator aurrera eta luze batet erditik atzera, boleaz Maitek jaso eta baztertu gainera. Agirrek ireki eta hanketara jogatu, Natalek eutxi, Oskozek zabalera, ez da toki ona, baina eraman Maite Ruiz de Larramendi Mujikak, txokora gero Oskozek hau ere gainean da. Maiatzen ari dira txokotik zabalera eta zabaletik txokora une oro behin eta berriz. Maite, jokaldia Natalek baina urruntzen eta nik uste behar bada nekeak eragindako akatsa izan zitekeela ikusiko zuen, aurkariek bere atzelaria Maite une oro behartu dutela eta berari lanak entzearen ere joango zen jokaldia egitera, baina etzen bat ere praktikoa. Bai, zozei nahi eta hor txekun dejada aitea joan izangoa, baina bai azkartzetu horren pelotoi eta zaile eta momentu honetan txoite garestile. Atzo baino lasaiago diardu, atzo erabakiak azkartxo hartu zituela aipatu zigun Jera Iturriagak, gaur erabakiak pentsatuago eta aukera garbiagoak dituenetan ari da hartzen, baina ez da erraza. Hala ari den bikote baten aurka aritzea eta are gutxiago buruan izango duten beste aldagai eransten baldin badiogu honi, gaur ez irabaztekotan kanpoan dira. Beraz, derrigor irabazi behar horrek ere tentsio handiagoa ezartzen dio berez izango duenari. Baina orain lortu dute tanto egitea, Zabaletik kantxaren erdialdera bizi bideratu du pilota Natalek berak, eta lortu du helburua. Eta beste pilota bat ez dute dute lehengo agidanez.
Bai, hori da. Beste pelotakin urdinek nausi die. Eta bueno, nahiz eta behaiei pelota guztoko izan igual, hasieran behak esaituko lako, dinamika hori hausteko pelota honekin abertakadatxo hori eiteguen, lehen lortu ez duena eta partiun pixkata azteik aurra eiteguen. Lehen tanto bakarrekoa izan da, 15 eta 5-egotik 6 eta 15-ekora hurbildu dituena, eta orain tanto bakarrekoa ez ezik, luzeago ere beharko lukete partidan sartzeko, ez daude guztiz itzalita jokoan jarraitzen duten horietakoak dira Aranburu eta Mukika, baina hemen jarraitzeak berak ez du saririk ematen, tantoak egiteak ematen du aurrera tanto boladak egiten segitzeko eskubidea, eta horretan gogotik saiatu behar dut hemendik aurrera ere. Kantxaren erdialdetik ezkerrera, luze Natalek, baina Naroa prestegoen bien tartera jeitsi. Maitek ezkerrez altxea, gero bote laburragoa egin dio esperoko zuena, baina Naroari pilotak, txogoan utzi du Maitek. Leirek jaso eta hangetara jokatu, Natalek ezkerrez eraman, eta gero Zabala zaintzeko eskatu dio atzelariak. Iritsi eta jokaldia, Zabalean baita Leire Oskozek berak ere. Aranburuk eutxi eta Leire Oskozek atzeratu. Airez jaso Maitek, eta gero luze. Are luze egon Naroa Agirrek, bolea ona da, gaizto joan daiteke. Leirek irekin, Natale iritsi da, berriz ere Zabalera. Eraman sotamanoz Maitek eskuinez. Eta baztertu gainera, berak jokaldia egiteko aukera, bipaleta ez aurrekoak bezain beste Zabaleratua, gurpilik bat ere gabea Zabalean orain, baita Leirek ere, Natale iritsi da, luze Naroak, txokoan jokaldia Natalek, baita Naroak berak ere, eta hor bertan zen beste jokaldi batekin erantzun nahi izan dio Naroaren dejadari, ezin izan du egin, baina ezer Maite Ruiz de Larramendi Mukikak, tanto dotorea izan da, 18 eta 8 Oskoz eta Agirre aurretik, eta azkenean tantoa urdinek lortu dute, eta orain etenaldia Natalek berak eskatu du, ez dabiltza gaizki, baina beste zerbait beharko lukete. Izan dituzte aukerak, baina baliatzerik ez dute izan, aurkariek ere horretara behartu dituztelako lan egitera, eta azkenean pilotaka askoren ondoren saria bestaldera joan da, urdinen aldera alegia. Bai, hor oso tanto gorra joko du, Laurek ibilidia oso ondo tokau zaienen defentsan, eta geho bukaera magoixe. Nekien erainagatik izelaike, azken momentu hortan pelota hori Maite iroitzia. Eta azkenean Natalek berak eskatu duten aldia, lehen esan dizu egun legez, 18 eta 7 da emaitza, lau eskaditzake, laueten aldi eskaditzake, bikote bakoitzak, 3. dute hau Aranburuk eta Mukikak, 2. eskalezakete, partida gogortua da, aurrekoa baino luzeagoa doa, 42 minutu terdi bete berri dira, partidari hasiera eman zaionetik, eta hemendik aurrera arnasa luzeagoko pilotaria izateak ere, tantoak gogortuko balira garrantzia izan lezake, Oiana. Garrantzia izan lezake behar bada hemen tantoak gogortzen badira auspo aldetik hobeto ibiltzeak. Bai, partidu emaitzan alde handile dago, baina partidu gogorra da iziten, ez? Ritmo handilekin aurrin sartuta tanto asko izan die, eta beteka da Mateu horrek, eta azkenin, pixket denbora otxoi hartu, oain da, arnasalditxo horrek pixket ekartze joen beha hona, eta takadatxo bat diteko aukera duke ben. Ruiz de Larramendi Mukikak moztu, Naroak eutxi, Aranburuk atzera, Oskoz sartuko da, eta hori behar da atzelariari uzteko egokiagoa zuen. Oraingoan kantxaren erdira baina gainera, Maitek jaso aldez edo moldez, Leirek ireki, jokaldia kantxaren erdira bizitasunez gindarrez Natalek, ero Maitek ere alatxu moztu du, eta bole hau ez zaio oskoan behar bezala sartu, defentsarakoa zen ezertarako izatekotan, eta zu behar bezala eskuan sartu, ez du gozatu? Ez zaio sartu, horietan oso ondo moldatzena da, baina
Ze sartuta azkenean, bueno. Horren zeuden sartuta eta Naroak ikusi hortik atea berra daukela eta pelota luzatzea jondo eta bueno, ondo torre zaila. Eta 19 eta 7 badirudi garaipena lortuko dutela urdinek. Hala Mateuen nahiko biderauta dake, alde hundile da eta gaina nola idean jokatzen ikusita nahiko biderauta Mateu bai. 19 eta 7, benga esan dio Garrasi. Handi batez Maitek Nataleri hemen jarraitu beharra dago. Agirre sartuko da orain Zabalera, Sotamanoz Maitek eutxi. Oskozek aukera, Zabalean jokaldia. Natalek beste bat egin du, baina txaparra batu du bidean jokaldia, alegin horrek 27. Egin nahian dabiltza, behartuta, baina ez zinean ere bai. Ba eta bazeon ez, utxune bazeon da, gainen izan bazen, tanto izan zen ondo botatako tejada zalako, baina txapa hortxe zion. Eta normalein aurretik jozten nahi, errexo botatzen zaizkio logo gauzak eta atzetik jozten nahi, txapago toldu, gehiotan izitegu aurkari eta guen kontan hoxetu gozaio, Natale. Oskozena izango da ondoren gozakea. Leire dator sake ateratzera korrikaldian, atera du, eta ezkerrean sartu gainera, Maitek eutxi, baina aukera eman Leireri edo zer egiteko, txokoan bertan utzi du lantzekoak eta gero Agirrek atzeratu. Maitek jokaldia, Oskozek eraman, Natalek Zabaleratu, aire sartu da erabakimenez Leire, Natalek ireki, gero kantxaren erdira Leirek berak, luze kantxaren erdialdera baita Maitek ere, ezkerreratu Naroak, Maitek ireki du, aire sartu da defentsarako Aramburu eta gero luze eman dio pilotari Agirre gainean da Maiterena, Oskozek atzera eta beste bolea gozatu gabe bat, 21 eta 7. Maite ari dira gehien behartzen eta bukaerako zati honetan oso behartuta sartu da jokaldiak egitera ez zer egitekotan Natali. Bera dute jokoz kanpo eta Maite ari dira une oro zamatzen. Bai, baita asko etortzea laguntzea Maite ez, bai txokuak urritzea, Zabalea, asko moitzea eta azkenen horrek neki epilea eta karga eukileike eta normala da utxaitik eta bole hortan ez da ondo moldaua, hortan ez du ondo jo eta garrena urdinentzako. Hauxe izan da Leireren azken sakea. Naroak bien tartera hor txostegin dio eta erabat geratu da pilota. Armaidotik benga ekarri esan diote, baina ezin izan du pilotari eutxi. 22 eta 7 eta honek gauzak argitzeko balio izan digu. Esana genuen gaur finalerdiak erabakita ez zirela geratuko, baina sailkapena argitzen asko lagunduko zuela Getariako jaialdi honek. Eta bikote bat utzi du aukerarik gabe eta beste biek egin beharko dute borroka. Finalerdietara sailkatzeko lehen 3 postuak finkatuta. Laugarren jarraituko dute oraingoz Maitek eta Natalek, baina kontuan hartu behar da eurek amaitu dutela ligaxka eta beraz ez dutela partida gehiago jokatzeko beharrik. Horrek aukera emango die beste bi bikoteei datorren asteko partidekin laugarren postu hori arramazkatzeko. Bai, hori da. Azkenin hauek gaur zuen azkenengo asteburua eta asteburu hontan gaina 3 partidu izin da zaile da, ez? 3 partidu azkenen azkarrena izin dare neki epiliatzen jutea eta nik uste gaur sumau zailela gorrilei, partidua urdinek behan lan oso ondo ondo moitu du pelota eta behan oso ondo induen, baina gorrilei igual lantzeman zailela aurreko 2 honetako karga bai. Atzo horixe aipatu ziguten Maitek, asteburua gogorrari da izaten, partida asko, 2 gaur 3. eta hala jokatzea ez da beti erratzena izaten, nola nahi ere saiatuko dira partida karga honekin hau azten, txapelketa ez dute txarra egin, bukaera behar bada ez dute onena ere izan,
baina aurrera jarraitu beharra dago, hemendik aurrera beste torneo bat etorriko da Binakako txapelketa hau bukatzen denean, eta beraz aukerak etorriko zaizkie, zalantzari gabe. Bai, txapelketa honekin ez da bukatzen ez, eta, bueno, aurra saitu berra dago, urrengo txapelketa ebira, eta, bueno, gelditzean honekin gozatu. Azkar errepasa ditzagun, partidak utzi dizkigun zenbakiak, Natalek tantoren bat egin du, 4 galdu ditu azkenerako eta 3 bukatu ditu, bana dejadaz, irekita eta pilota luze jarrita. Aitek ere 3 galdu ditu, bakarra egin du, zeina moztuta erabakia izan baita. Leire Oskozek bakarra galdu du eta mordoska bat egin. Airez pilota moztuta eta zabaleratuta beste bana, eta atzean jarritako beste 3 ere bai, orotara beraz. 7, 3 eta 4, 7, eta Naroak bakarra utzi du eraman gabe, bakar ura apuntatu diogu guk ari galdetako pilotatzat, eta 4 egin ditu, bana atzean eta irekita, eta gainerako biak dejadari etekina atera ostean lortuak izan ditu. Atzelari zesto horrak 46 minutu eta 49 segundoan gertatu da hau guztia, eta honek zabalik utzi du beste 2 bikotentzat finalerdietarako sartzeko aukera, 3. ere zehaztuxe dago, bertan Ainhoa Ruiz Infante eta Oiana Orbegozo dira seguru xamar, eta orain beste 2 bikotek, sailkapenaren beheko zuloan dauden Oskoz Agirre eta Arri eta Leire Galeano bikotek egin behar dute aurrera 4. erainoko bidean, eta ez dakit gaurkoaren ostean 4. jarraituko duten Arrietak eta Mujikak, baina datorren asteko partidetan hori galduko dute, gainerako emaitzen menturan geratzeak ere ez baitie ekarriko finalerdietarako inolako txartelik. Hau esan da, elkarrizketetako postuan jarri direla garaileak Leire Oskoz eta Naroa Agirre jarri direla ikusten dut, eta beraz euren gana joko dugu, zer dioten entzun beharra dugu eta. Hemen ditugu bi irabazleak, neskak hasieratik pilotalekura egokitzea garrantzitsua zen eta ongi egokitu zarete, eta gero partida erabat hautsi duzue. Bai, nik uste gaur berezi gu oso ondo ari ditu behala. Hor aurria mozte genunean pelota bestia emina ondila egite geniela. Da, bueno, hor partida hasiera bereziki gogorra izan da, behek oso ondo moitzekolako pelota, baina nik uste gaur 3. partida bazuen jarraian. Da, hasieran bai gogorra, baina gero igual bukera aldea pixka gehiago puskatzen dela. Zuk esan duzu, hasiera izan da gogorragoa, behar bada, tanto piloteatuagoak izan dira, baina gero zuek alde hartu duzue 6 eta 4tik aurrera, tanto bolada bat egin diezue, gero saiatu dira gerturatzen, baina bat egin eta berehala eten dizkiezue 2 boladatxoak, eta hortik aurrera lasaiago aritu zarete. Bai, bueno, nik uste alare bukera arte oso gorre izan dela igual, marka horiek ez du izlatzen benetan izan den partida, zera nire behintzat barrutikan irutu zait hor abiadura, partida osoan ziar abiadura ondilean erabili dula pelota bereziki aurreko kuadrotan. Da, bueno, hor, izan laike bukera aldea pixala zetxio ibiltzia, betire gaur igual dudako tanto luzia gure alde gehiago eroidia, eta horrek beti lazietasun emateu. Atzean pilota bat zertu duzu, eta aurrean ere jokaldiren bat egiten saiatu zara zabalean eta dejadaz. Bai, bueno, gaur pelota leku bisila zen, genekin bestiak igual fizikoki nekau egongo ziala, eta horra aurrian aukera oketenian eskatzen saiatu naiz. Eta Leire, zu ahal egin duzara, bizitasun horri etekin ateratzen, ezker zeharren bat lortu duzu, eta airez ere pilota zabaleratuta, airean ezkutatu duzu, kontrakantxa horretako txogoren batean. Bai, gau egi hartzeko ongi sentitu naiz, eta, bueno, partio horra izan da, eta, hola.
Lehengo astean agoitzen ere ondo aritu zineten, gaur hobeto behar bada, eta puntuarekin konfiantza emango dizue, datorren asteko partidetara begira, aukera baduzuelako oraindik laugarren postuan sartzeko. Bai, behar genuen puntu hau, aiginen aitzen bastante ongi, baina gau haitu gara, pizketo gehiago. Eta datorren asterako ere horrek konfiantza emango du, aukera baduzue eta hemendik aurrera segi beharra dago, ez dago besterik. Hoi da, segitu harra da borrokatzen. Honen antzeko beste pilotaleku batean, larun batean, lehia zuzena, azkenen aurka, Leire eta Eneritz eta Leire aurkari, eta hori ere garrantzitsua izango da puntuari begira, baina baita sailkapenaren egoeragatik ere. Bai, badugu partida arras gogorra eta haitu beharko gara ongi, eta hola. Ea bada zer gertatzen den, zorionak neskak eta larun badera arte. Bale, esker bila hori. Hau esek garaien hitzak pozik dira, eta badatoz orain galtzaileak ere. Saiatu zareten eskak, baina gaur ez da posible izan, behar bada hasierako gogortasun horretan ere ezaguntzen duten ostiralean eta atzo partidak jokatu da zentoztela, eta horrek ez dizue lagundu. Bai, bueno, nik uste azkenen dana izan dela pixkat, baina baita ere ez dakendu behar behaiek kiston partidu egin duela, Leira horren kiston perfecto ia ibile ala esango nuke, dana atazaie eta bueno, baita beraien meritu izan da. Hasieran pilotak baztertzen saiatu zarete, gogorra izan da hasiera, baina gero abantaia hartu dutenetik aurrera ezin izan duzu ezer egin, sake hartzen zenutenean tanto bateko bolada besterik ez duzuen lortu, eta gero bikoa izan da gehien luzatu ahal izan duzuena. Bai, nik uste saiatzen ginela tanto guztitan ez, alba genuen pelota guztita juten eta burun geukegun hori atatzen, baina bueno, ez dugu suerte asko eta hoxe. Eta zenbait pilota txar eraman dituzue, jokaldiak egiten ere saiatu zara, baina Leirek gehienak eramaten ditu, eta eramatea egokitu etzaionean ere txapak edo txapazpiak lagundu die eurei, zeure jokaldi batzuetan, horietan ere trabatu zarelako txaparekin edo txapazpiarekin. Bai, azken nik uste momentu batzutan igual desesperazio puntu horrekin saiatzen zera jokaldi egiten da etzaizu atatzen, eta bueno, behaiek oso ondo indue behaiena, eta zorian du. Eta Maite, nik uste hasieratik saiatu zaretela, partida gogortzen, baina Naroak gehienei eutsi die, eta partidaren bigarren erdian bereziki bizkarra ere erakutsi dizu. Así es, Naroa, pues bueno, ha venido yo creo que un poquito más fresca que nosotras, al final pues lo quieres dar todo, pero pues el cuerpo también lo nota, ¿no? El tercer partido, pues no íbamos a estar igual de frescas que ellas y ellas han jugado perfecto, nosotras un poquito igual esa desesperación, esos cuadros de abajo pues están solicitados y esa, quieras o no, presión también de querer hacerlo, pues no ha funcionado y ellas han sabido mejor y nosotras pues ahí nos hemos quedado a la puerta. Desespero aipatu duzu, baina partida honek garrantzi ikaragarria zuentzat, lotuago ere jokatu duzu horregatik eta normala ere bazen halako tentsioz kantxeratzea. Sí, sabíamos que bueno, si ganábamos este partido pues teníamos opciones de poder entrar en esa fase de semifinales, entonces pues bueno, ahora se complica, no es que sea, pues ya, yo creo que ya no hay nada que hacer, pero bueno, era un poquito eso, ¿no? El querer jugar, el mantenerte ahí con esa tensión y esas ganas de darle a la pelota, pero pues bueno, el cuerpo es lo que tiene y ellas pues mérito total, porque es lo que ha dicho Natalia también, Leire ha jugado perfecto también, atreviéndose, otros días ha estado más dudosa y hoy ha entrado muy bien a la pelota y Naroa, pues qué decir, o sea, ha bajado y ha aguantado perfecto. Halere, txapelketa honetan behar bada ez duzu jarraituko, baina aukera gehiago badatoz, gero udaberriko torneoa etorriko da, eta hortik aurrera ere uda luzea espero da, eta beraz aukerak izango dituzue eskura, hemendik gutxira. Aste batzuk jai, baina berehala gero berriz ere lana eta aukera gehiago horrek noski. Eso es, al final pues bueno, ahora ha sido maratón este fin de semana, va a terminar aquí, pero pues bueno, luego enseguida ya vienen el resto de campeonatos y bueno, este ha sido pues bonito, con su punto de gran emoción y bueno, para recordar, para seguir. Buru altxatzea tokatzen da beraz, hemen aurrera jarraitzea besterik ez dago, hemendik aurrera. Eso es, para arriba. Hori ba, eskerrik asko ban, eskerrik asko. Hau esek bi
galtzaileen hitzak Natala ikusi dugu behar bada abailduago, baina normala da, gaztea da, eta halako aukerak etorri zaizkionean aprobetxatu ditu, txapelketa honetan aurrera egiterik ez du izan, eta behar bada ez du izango, hasi da Maite esaten, ez dakitik agian izango dugun aukerarik, nik uste matematikoki guztiak galduta daudela, eta 3 bikote finkatuta edo finkatuxe postua, 3. postuak behar bada dantza egin dezake zuenak datorren asteko partiden baitan, baina Jera Iturriaga eta Mendiburu batetik eta Maili Barrokal eta Maia Arrastia bestetik arazorik gabe sailkatuta Miarritzen edo Donostian jokatuko diren finalerdietarako, zuek ere garbi duzu txartela, postua oraindik erabakitzeke egonagatik ere, eta beste 2 bikoterentzat aukerak zabalik, Leire eta Eneritzek batetik aukera dute, eta baita gaurko puntuarekin Leirek eta Naroa Agirrek ere. Bai, hoi da, aurreneko 3 ja klasifikauta bai, baina atzeko 2 horiek ez, badoke handik aukera 4. postu hortako, eta hoxe, handiken finkatzeko, semifinalak nola gerauko hien. Eta gaur Naroak esan digu, puntua garrantzitsua zen, ez erabakigarria hemen datorren asteko aukerak kontuan hartuta aukera baluketelako gaur galduta ere bizirik jarraitzeko, baina honek eta gainera gaur erakutsi duten konfiantzak indar handia emango die datorren asteko azkenengo partidetarako. Datorren lehengo astean ere alaxe jardun zuten ondo, garaipenik ezin izan zuten lortu, baina gaurkoak indarra emango die aurrera begira. Bai, gaur behan lana oso ondo indu ez, esan dauna. Leire gaur ja beste konfiantza puntu batekin, pelota erasoako ikusi da zeratik, eta Naroa bere maila emanez ez, pelota ondo luzatu, baztertu, eta geho moitu hor zabalea eta asko jaitxio baita, eta mina onde jeinez, pareja bikote bezala oso ondo induela. Eta egutegiak dakarrenari begira jarrita, datorren astean, partida garrantzitsua beheko zuloko bikoteen artean, baina aukerekin daudenen artean, Eneritzek eta Leirek, Naroa Agirre eta Leire oskoz izango dituzte aurkari, eta hor bai, Eneritzek eta Leirek derrigor irabazi behar dute, kale egiterik ez dute izango. Bai, hor bai irabazi behar dauke, eta geho iganden beste partidu dauke, eta bilek bai irabazi beharrakok, eta bai, aukera hoi lortu nahi baldumo, lan asko inbarrakoela. Larun batean jaialdi bat izango dugu, Lekeition, horixe izango da, horixe eta orain arte egutegiak finkatuta dakarkigun urrengoan, Lekeitioko Santi Brouard pilotalekuan izango gara larun bat arratsaldeko 5:30 aurrera, lehendabizi Ruiz de Infante eta Orbegozo Barrokalen eta Arrastiaren aurka, finalerdietan 2 bikoteak hariko zarete, orpo-zorpo, eta tamaina hartzeko partida egokia izan daiteke, baina liderren aurka jokatzeak tentsio ere eragingo du, ez da partida arraza izango, Oiana. Ez, partidu zaile, seguru. Erresik inorez dago, hauek ikusita zen maila ematen nahi dien zaile. Lekeitioko frontoi ez dugu ezautzen, eta berria izango ez, baina geuri egitea atako gea, aldan ondona, eta partidu behar bat eskantzeko aukera duken gutxinez. Eta gero, bigarrenean, beko zuloko legian sartuta duten 2 bikoteak elkarren aurka, Eneritzarri eta Leire Galeano batetik, eta Leire Oskoz eta Naroa Agirre bestetik. Ondoren igandean izango da beste jaialdi bat, baina datorren astean bertan ere 3. jaialdi bat ere izango da. Lehen ibili gara, zuzenean 11:20 inguruan sartu aurretik aipatzen bat eta beste, eta hor Zumarragan hilaren 2an jokatzekoa zen atzeratutako jaialdi horrek datorren astean behar du lekua, lider eta bigarren diren bikoteen artekoa da, Iturriaga Mendiburu eta Barrokal Agirre eta Barrokal Arrastia bikoteak seguru dira finalerdietan, eta elitzateke parte batere honekoa izango finalerdietako asteburu berean ostiralez jokatzea. Beraz, oraindik data uste dut zehaztu gabe dagoela, Maitek esan digu hitz eginez gero aipatuko dugu, eta behar bada izango duzu aukera zuzenean esateko, baina ez dugu baieztapen ofizialik, baina litekeena da partida hori ostiral arratsaldean jokatzea Zumarragako Belokein, eta bestela asteburuan zehar tokiren bat egin beharko zaio partida horri, han ere gauza berbera zuen partidan gertatuko den gauza bera, finalean egon litezkeen eta finalerdietan egongo diren 2 bikote, eta elkarri tamaina hartzeko aukera bai, lehenengo eta laugarren eta bigarren eta hirugarrena finalerdietako guruzaketetan,
eta hor iskin egingo diete elkarri, baina balizko final horretarako erreferentzia baliagarria izan liteke Zumarragakoa. Bai, partidu ondo etortze ez, zuzeneko aurkarin kontra aurretik jokatzie, eta naiz da, ez da erabakiorra iziten galdutarez, urruneko semifinaletan izateana partidu bakarrea, eta gaina frontoitik frontoirare balditza galda behitei, eta ondo torriko nahi, bai, behaien kontrako, zemozko maila hortan ibiltzezaten, ibiltzegean, jakiteko bai. Politak izango dira ikusteko nola zuenak, ala Barroka Larrastia Iturriaga Mendibururenak. Politak izango dira ikusteko biak ala biak, lehia zuzenak, gora begira baina. Bai, hori da. Borroka 8 hortan behitzete ez, norbean honen amanda goiko pustu horta berzen jailtzean jakiteko ere. Eta lasaiago egoteak ere emango du aukera, lasaiago jokatzeko eta gehiago disfrutatzeko. Bai, finalertita klasifikote gotiek bere lasaitasuna emateu eta beste erabatea jokatzeko modu bai. Horixe beraz, datorren asteko eskaintza, lehenik Lekeitiokoa dago finkatuta egutegian, baina jakin aurretik ere izango dela ziurrenik Zumarragako hori ikusteko aukera, nola nahi ere sare sozialetan izango duzue Zumarragakoaren dataren berri, jakin bezain pronto emango genizueke, eta hemendik ere Ados Pilotaren YouTubeko kanaletik ere zuzenean ikusteko modua izango da. Besterik ez gaurkoz Getariatik, plazer baduzue, datorren astean, ostiralean seguruenik, zuzenean urrengo partida ikusteko aukera. Hau izan da gaurko jaialdiak eman duen guztia, urrengo hitzordua datorren asteburuan luzera gabe. Eskerrik asko eta datorren asteburu arte izan ondo, eguerdion Getariatik. Eguerdion.